Kaixo, aukeratu dudan gaia geometria da. Gorputzarekin biziko dute forma ezberdinak eta ondoren errepresentazioa egingo dugu paper baten gainean. Geometria forma ezberdina landu ditzazkegu. Hasteko aukeratu ditudanak dira karratua, karratu zuzena, triangelua eta pentagonoa. Baina material honek balio digu nahi ditugun haina forma lantzeko. Zirkulua adibidez uztail batekin egingo nuken. Eta material honekin aipatu ditudan forma geometrikoak. Forma hauek lantzen hasi aurretik lehenengo lerro zuzena landu eta edukiko dugu edo landuko dugu. Forma hauek ikusten duzuen bezala lotuta daude eta alde batetik azke. Edozein formak balio digu lerro zuzen bat bihurtzeko. Baita ere, material gehiago egin du eta aurrak errepresentatu ahal dute lerro hauekin edo tira hauekin, erabili ditzazkegu lerroak egiteko. Eta behin lerro luzea landuta dugunean, aurrak hemendik ibiliko dira, lerroaren gainetik. Nondik zabiltza, nola zabiltza, aurrera, zuzen, eta bere gainetik ibiltzea izango zen, helburua zuzen aurrera. Ondoren, behin landuta lerroak, karratua lantzeko alde bakoitzan aur bat jarriko zen. 1, 2, 3, 4. Karratuak zenbat alde ditu? Eta horrela forma guztiekin. Triangeluan 1, 2 eta 3. Triangeluak zenbat alde ditu? Pentagonoan berdin. Pentagonoak zenbat alde ditu? Eta karratu luzeak zenbat alde ditu? Erpinak ere horrela landuko ditugu. Zenbat punta, zenbat erpin. 1, 2, 3 eta 4 erpin. Aurrak ikusiko lukete, alde bakoitzean 4 aur badaude, 4 alde dituela karratuak. Triangeluan 3 aur badaude, 3 alde dituela triangeluak. Alde bakoitzean aur bat. Edo nik orain ipini ditut, alde bakoitzean panpin bat. 4 panpin, 4 alde karratuak. Triangeluak 3 alde, 3 aur egongo ziren. Eta errepresentatzeko orduan ipini ditzakete panpinak, gelako panpinak erabilita. Eta pentagonoan berdina egingo genuke. Behin hori barneratuta, papelean representatuko dugu. Karratua egin, zenbat alde kontatu, erpinak biribiltzeko eskatu. 1, 2, 3, 4. Eta triangelu eta pentagonoan berdin. Horrela papel zuria eta beltza bere izten ditut alde paraleloak daudenak eta zenbaki bikoitiak direnak zurian eta bakoitiak eta paraleloak ez dituztenak beltzean. Zuria sartuz triangelu eta pentagonoan eta bestean paraleloak kolore berdinakin errepresentatuz. 3 alde inorrez da paraleloa, 3 kolore ezberdin. 5 kolore ezberdin. Eta hemen 2 kolore erabiliko ditut. 2 alde paralelo dituelako. Eta karratu zuzen luzean ere bai, berdina. Horrelako fitxak tirak hartuta, konprobatu dezakete, luzatu eta luzatu egingo bagenun, 2 lerroak inoiz ez direla elkartuko.
Eta horri deitzen diogula, orain leku gabe nabil, baina horri deitzen diogula paraleloak izatea. Eta juntatzen direnak ez direla paraleloak. Material honekin landuko nuken frontoian edo aretoan edo espazio handia dagoen lekuan. Formak nahita handiak egin bai ditut. Eta hauxe da guztia, geometria lantzeko beste modu bat. Eskerrik asko. Ea gustoko duzuen.